gaur Wikimaniako gure lehengo eguna izan da, eta nik glam proiektuetan edo glam hitzaldietan parte hartu dut, batez ere liburutegi eta Wikipediaren arteko proiektuak ezagutzeko, jendea ezagutzeko, eta gero tartetxotan gu zertan gabiltzan eurei kontatzeko ere bai. Gaurkoa oso egun politia izan da, egia esan, goizen Afrikako hizkuntza realitatea hobeto ezagutzeko aukera izan dugu, eta ez daukate erronka makala. Adibide bat jartzeagatik, Hego Afrikan bertan 11 hizkuntza ofizial dituzte, eta hori dena kudeatzen jakin egin behar da. Eta arratsaldean ezagutza periferiatik edo ertzetatik erdigunera izeneko mainguru bat ikusteko aukera izan dugu. Maingurun argi geratu da oso garrantzitsua dela ertzetako komunitate horiek izatea beraien historia, kultura, hizkuntzari buruz idatziko dutenak, eurak beraiek izatea hori egingo dutenak. Eta azken finean, nabarmentzea eta azpimarratzea komunitate horiek ez diala gutxiengo bat, munduko zati oso handi bat hartzen dutela, eta Wikipediak ez baldin badu biltzen beraiek daukaten jakintza guzti hori hankamotz geratzen dela. Bueno, Wikimanian mundu osoko proiektuak ezagutzeko aukera dago eta baita ere gureak partekatzeko. Gaur eguerdian azaldu dugu berriarekin infografien askapen prozesu horri buruz egin duguna, Wikidata Commons lotzeko aukera ematen duen proiektu on bat gisa. Eta ondoren arratsaldean, poster sesio bat egonda eta poster sesio horretan azaldu ahal izan diogu gerturatu den guztiari, gerturatu den orori, nolakoa izan den gure hezkuntza programa. Aurten lortutakoa, zein den bere proiektua eta aurkitu ditugun zailtasunak eta aurkitu ditugun gauza honak.